Eskerrik asko guztioi. Bueno, niri ona etortzea eskatu zidatenean, egia esan bardizuet, alde batetik bueno, oso ondo hartu nuen, plazer bat iruditzen zait hemen egotea, batez ere, generoaren berdintasuna delako Euskal Herriko Unibertsitatearen ardatz nagusienetariko bat, eta gure agintaldiko helburu nagusienetariko bat. Baina bestalde, zalantza asko izan nituen, ze ni ez bainaiz aditua genero berdintasunean, eta iruditzen zait, entzulegoan zaudeten guztiak nik baino askoz gehiago dakizuela gai honen inguruan. Hortaz, iruditzen zitzaidan, arrogantzia pixka batekin ona etortzea, eta hori, ez zait, gehiegi gustatzen, ez? Hortaz, bueno, nire hemen parte hartzea alde batetik saiatuko naiz aurkezten Susan Moll, bera da aditua esparru honetan, eta bueno, horretarako bere kurrikuluna pixka bat laburtzen saiatu naiz, eta gero elkarrizketa garaian, pentsatzen dut aukera izango dudala, guk berdintasun planean Euskal Herriko Unibertsitatean egiten ari garena, zuei guztioi kontatzeko, eta bueno, horren inguruan hausnarketa partekatzeko. Good morning. I would like to welcome everyone to this meeting with Susan Moll. Bienvenidos a todos y a todas a este evento organizado por la Diputación de Gipuzkoa. Vamos a hablar entonces de un tema que es para lo que estamos aquí y para eso voy a presentar a Susan Moll, que es una de las principales expertas tanto en medios de comunicación como en política sobre esta cuestión de género. Ha hablado de Específicamente, she has been the editor of different print media and media advisor. She has also worked actively in international organizations and associations linked to female leadership. In the academic field, Susan graduated with degrees in information science and political science. I'm sure that her input at today's meeting is going to be very interesting. Receiving experiences and reflections that can help us for the future is also part de sus experiencias, que es parte de nuestra filosofía en el programa Etorkizuna Eraikiz. Estoy segura de que Susan Moll nos va a recordar cómo escuchar, no solamente hablar, es fundamental para que funcionen estos proyectos. Euskal Herriko Unibertsitateak denbora asko daramala berdintasun politikokin konprometitua. Gaur egun, bigarren berdintasun plana garatzen ari gara eta aurten amaituko dugu hain justu. Dena den, ez zait iruditzen hau datu eta zifra gehiegi emateko unea denik. Uste dut asko aurreratuko dugula. Alabaina, zuhurtziak eta errealismoak erakusten digute oraindik egiteko asko dugula zalantzarik gabe. Ez zait gustatzen pertsonalizatzea, baina oraingoan egokia izan daitekeela uste dut. Hemen, aldun nagusiak esan duen bezala, Euskal Herriko Unibertsitateko errektore izateko hautatua izan naiz, eta lehen emakumea naiz 37 urtez geroztik, eta nik uste dut hau baidala genero berdintasunarako aipagarria den gauza bat izan ere bidea irekitzea suposatzen duelako, ez? Bada nire ustez hori izan daiteke etorkizunari begira egiazko berdintasun mailen adierazle egoki bat. Gaur albistea denak etorkizunean albiste izateari uztea. Hori niri gustatuko litzaidak, eta hori izango litzateke normaltasuna ematen ari delaren adierazle nagusienetariko bat. Emakume bat errektore kargura iristea ez izatea albeste berri bat, ez da aipamen bitxi bat ere. Zerbait normala baizik, gizon batek erantzunkizun bera hartzen duenean bezain normala. Nire aldetik besterik ez. Gipuzkoako Foru Aldundia zoriondu nahi dut hitzaldien ziklo hau martxan jartzeagatik, bereziki hitzaldi hau martxan jartzeagatik,